etxe zan Basilikuen, erize. Eta etortu ziren baserrikoak eta danak, hortxe arkuetan, antxe barruen, pankutxuek eta jesarri antxe, euren gauzetxu esaltzen, da gero horrek naranjeruek eta horrek fruteruek betorte ziren, da antxe itxetzen zan erizie. Apasilko. Pelotatik igual lania hasi. Labadero joaten ginen horretan, labadero honzan, Da segituen esto zuen ez da. Bilbo hartu benunaien ditxeran gaztetan egin duzta. Darekin digiz, kanikekin etxingen duzen gugu ere jolasteak. Lehen, filatoak egote ziren, horri zen alde egote ziren. Kobre hori izan, hori etortzen ziren plazara, berdurik ez edo, hilabak ez edo, zaharrak ez edo, ez da itxen, hurrik danak hartu ginen horrekera. Da, antxepa eta zan, bueno, filatu moduenan, gauazile moduen egote ziren, pare bat edo, bi edo. Lehengo denpora baten etorzen frantzesak. Da hor estatu zen batzuk, Da gero bai pintzien frantzeskale. Ipintzien da frantzeskale, da. Horrek ekuiden etxena frantzeskale. Ba gero ez da inizelan azokakaile ipintzien. Erromazi gaztelenetan izan, erromazi itzelez izan, domeketan begotu izan, domeketan izan hainbeste jente duten. Aztelenetan, beti, erromazi egez jau, da, akaile kalzada, Apasilkoa, pasitan, dana banda da grata. Trenien bermiora. Ebe jantzan, kasino bermeo bitzu. Oine ez horrek ezuek ez dauz behar lehen, abaila kasino bermeo eta orkesta ez da izer da. Jantzan. Gugu labaderora joaten ginen horretan, labadero honzan hor, dara izan ginen denok. Jolizten, Mikak horretena, labaderon, kitxanak ini beti. Da, gure amak, moten tozten trapu bet, da jaboie zati bet, da joan labadorora, dagonan. Lan egoten entxen orduetan, kitxanak inan. Lucian Libren. Kanpon uzman, amigua, dixikoa, boi uzman, da, abaino txarra osan, Greko-romana. Greko-romanak zergitzio dugu, bai akatsa bada. Greko-romana nien papel una desentia. Pintxe, hamar urtean, perkara botkaz. Eta nire izterako pelakoak egin esan da. Bien izan zarrak ezatezin. Iatxo horrez izter eta pixak. Oinizte gozolan. Da, hamar urteaz, plakatu zege, pinbir. Kuadrile nelgo izin zen. Prakak, epina bezena, zengo netxen lehenengokoakak. Delaz, gitzizena ikusten zenen, behar lehenengoak, prakak, akolotera basa binepeko. Orduan erose barik egin. Delaz, moderna zera, jo. Zapatari pentsa bez. Jaurize bada eskuena berketak eta hortosik. Etxe, ez dizien guzti urrunako. Zeba, ongo moduen, on pare bat etxila, lau parean zerien eskete. Ez. Artizek, eta bai, garbitzu jaboiaz da galdaratan, ziketu eguzkitzen, da gero arek koltsoiek eitzeko arek. Garbitzu horretan, imini behien zeuzer, jo espaldua jo, da gero koltsoiek etzin. Oingo moduen! Madrilen zuberti zaten mojatxuet. Da, abi joan ginen, Nueva Yorkera alkarreaz. Berak esatuzten, ¿a qué va usted? Esatuzten da, pues a cuidar ovejas. Venei, ¿qué te sirve ovejas si pierdes la alma? ¿Y usted a qué va? Yo a salvar a las ánimas.
San Juanatan izite zen, kurtzek bine, soloatan, kurtzek. Ez zin ineko kurtzek, Eraino ebai, erramak, da jenduk zatitxu betat, hola, zuloet trabez da kurtzetxu egin, da soloan, solo guztietan, irula kurtze. Joate ginen, Elizara sortzitako mesetara. Gero joate ginen, hori egote zan. Plazie egote zan, oin ez dauele ez, orduan egon zan, peskaderizeta. Da, hantxe, hartze gendun, nire izte nagoze izete zan, nire lagune txakurtxu elez, hartze gendun jibizoiek. Etorte ginen etzerantza, da bidaguren nien, pastela jan, pastel de arroz. Aixe izete zan, domekatan. Kanpotik etorte ziren, frailik eta badiek eta kulpitxotik, zelako zermoiek egite bezan, zelako zermoiek. Genti ikeratute, zermoiekin. Guk eskolatik etzerako izela, gozierote genuen eberrezen, eskolatik etzean zin, da zagar bat, igualan topete genuen, zagar baten azpizen, da aixartute jaten da. Konfesegun bizu hori, zein jo zuen, konfesegun bizu. Hemen bat egon zen, abade bat, Don Baldomero, celebri. Amarta, mezi luzetxu, ba. Beha, areke zermoitxe banien, amaretako mesie jentieri zarretzen lagurre izten jago, luze barik. Zermoitxen pantetan da, botate bola bako txik eta kusi bako txik jenti barreka betxoan zerien be. Baten amaru jini txarri askun polo ban. Amaru jini, guixo ban bat, dana una. Urgulitatik eta bizet hartuko, dana una. Da txarri bako, dana aprobetxe eta guixetan ez da txarri askun polo amaru jini be. Konfesio terriro enbiar, pekatu edanak. Da, ez dakizuen ape erukak ordu betetzuen. Jode, ordu ere, abaderi, bilurre esateko de. Da, abaderi, bakastiko epintetzuen, bakizu, penitentzese, no sé cuántos padres nuestros saben Marías y gloria al Padres. Y arras no sé qué, eta, hausek. Abaderi, guke kastigo, ikitzen dut zina eskinela joan, bilamuni monuailo joateko. Behaine, joan ginen monuailo sortzita joan behar, behatzita joan behar sortzita. Joan da, abaderi falta izan nuen, zangertua, sartxu duzan, zangertua kanelak izitzen da, eguitzen ardago guzti zuzitzen, janguko abaderi zorduko. Guri abaderi Elizan atzen segirita guri, Elizan bultu eta guri. Hemen hasi zien eitzen gobernu basko, Cinturón de hierro zatezakona defensi Bilborako, trintxerak eitzen, Bilbo defendigiteko, Franko tropa tatozenerako. Deizen zan defensi eitzen zana, Lemonako mendizitan hasi, larrabeztutik, bizkargi ondotik, fiketik, gamistik, da handik pasatzen Artabakarra ondotik, Artabakarrera, da handik jatamen dire, hor mendizetan. Emetik entzutazien honek etziketazien egon kotxeri peza zebeta, ametik guretik zeuretik entzutazien, Kalamuako bombazoak entzutazien, bombazoak, kainonazoak. Ibarregan nietik, arratetik, markinegan edo elgoibargan edo Kalamuan, zage, dardadieik etxiek edo zatik edo. Astelera izen zen, da jente asko gerniken, jente asko gerniken. Ordu bisetan, hasi ziren matralladoras. Jenti plazakoa maitxu beren saldu gauzek eta etzerantz. Da hareri, matralladora. Da, gero lauretan hasi zen bombardeoa. Nire amane lagun bete etorzen da. Etorri zein nire ze bomba datoz da, bombardeo igual eukiko gute, ari zegaz joan nintzen Andramaritzko Elizane kanpatorrera. Dan pasan aben zer guztize. Gero utergen du nien, aizen zakoa drue. Montazpilen, ekuien duen gure refugioa ne. Hoxe, kanala edo deputazioak lantxek pasatzen duen egune. Da beste batzuk etortzen da, bere horren gorputze botata, nire ganeak jauzien bi,
Da, zanaze, bueno, a mí no me coge ni una bomba. Ni broma tarako beti diote accidenta. A mí no me va a coger ni un... porque tengo un morrosco encima, digo, niño. Habría que prestarse bien, no sé, baba ziosan, babak, abrilin izan da baba hartzen sartun da. Da txakurre da txakurre, ada gure zerien izan da gutu tofetan. Da, abioiek ikuste bien, da movimentua, metraietan. Andra bat, igune iban, eko iban lekue, holako arbola barik luzie. Da, Andrie, ibiltzen, da, hasi zen, abioieri behituten da esate, ez da, zinberguetza, eta ez da izan, holan izpini zen. Da, danak, egon ziren gudarile, pero egon ziren egor hartien jantie, da, esatetzen izildiko goteko goia, harek egin bajatu ta, da hil. Horretanak ikusi ingen duen. Bombarda izan zanean, akordaten az. Astoak, etzera bakarrek, da, Gernikan plaza handi zaitxe zen orduan. Azterlenetan, oin be bai, orduan handi zaba. Da, zerak, andrak hilea, da astoak etzera bakarrek. Zer gaitxik? ¿Por qué? ¿Por qué? ¿Por qué todo eso? ¿Por qué? Horixe bakarrik etortzen zen. Da geroan, bueno, danak izen ziren horixe, Negarra, Zarata, ikusi zuen nire familia, ikusi zuen nire nebak, nire iztek, dana Negarra esan. En el barco San Mamés vinimos los niños vascos y al encuentro nos salieron el Cervera y el Velasco. Uste horrek izan ziren, frantziseko edo frankistien gerrazko untzien, bai. Eta urten dozkuen geratu dian, a ver, que de allí no se mueve nadie, que los críos que den la vuelta y que a Bilbao. Eta orduan, fragata bat inglesa agertu zen. Eta hasi zen gure barkune bueltaka horretara, bueltaka, eta euren artien hasi zen berbetan daute besti kalde biharra okibek ze. Mekado inglesa izin ziren da, haren kontra ezin zertuten, esan atrebiten. Da gu, orduan bitioskuen, eta ja joan ginen Frantziera. Refugiados o pasajeras, da refugiados gaila dute. Refugiados ara barrure sala batera, pasajeras a la calle. Da kalera. Da. Ekarrizkoen ogu zuri bet elegantiagoa, gozoa. Da ez da izan gaztaia edo beste bat, da jaten emozko nantxe. Lehengo kartie, jakin beze asko, 10 urte eta, bueno, baina, haitxek eskriuzkun letrak, haitxuteko moduen askeza, baina, familie bat izin bidala, eta gukoen nebadan izan banegar, ekigen duna, handera, zan, maistren moduen izaten da, handera izaten. Da, areke, joan da, esan da, zepazten jatzu, etxera gure dut, etxera gure dut. 3 urte paseu, haite ikusi barik. Bilbo hartu benuen zera militarrak, eroaben kartzelara, da Bilbotik gero eroaben Pontevedra da, Galizidera. Da, antxen eibazen 3 urte paseu, haite ikusi bariku. Sartu, sartu, da segituen egon zen lonja bat.
dara joaten ziren, presa guztizek, batez familia etorten bazan. Da, orduen behar nik joan nintzen, da, ama beste partetik ez date ban. Yo quiero abrazar a mi hijo, yo quiero abrazar a mi hijo. Landik, momentu baten bat, orandra bat, harinke, nene! Da, hartu den dostetaz, mosuke, benegarrez, oratu, gero soltau ezin. Gero pin behin razionamentu edana, joan behizun erosten garbatu eta arroza jateko, eta bentsarek, gero jaten zenen den dien, bat tarjetiakaz, razionamentu egoten ziren. Segun zema persona, hori zebe igual, bombardeamenta gero. Eta enbizeten gendun horrek erropak edo etxeko, izerak sabanaz, bat tinteuk berde edo gorri edo azul edo, darekaz erropak egin. Esan egoten telari zebez, dana purtut egon zan Espainia guztizek. Da gure pareki bai, dana. Hau gerrak esan egon zan bombardea, ba holan egon zan abe, dana. Hemen egon zanin Franco eta danak eme horrek soldaduk eta horrek ozak ezaben izten, gero bai, hilzen danak euskeraz, eta izenak be bai. Edurne zen itzen da, edurne baia, kenduztien nibez, pintzestien. Nire lehen guztinek arnazeriko behanak, miren uguzneuk iban izena ez da, Maria Bautista, zatetzien, kolegizuan, Maria Bautista. Da, hau Maite Bareñonekoak, Maria del Amor Hermoso. Ze Maite der, iban izena, Maria del Amor Hermoso. Da, nemirenep, Ana Maria, daulantzik, danak. Ez da zuen izten euskaraz egin. Seguk hemen mengo bultako euskaraz egin du. Fargito zezan da, testo tenéis que hablar en esto, en cristiano, zatezkun. Bueno, hasta zin, gure ez dela rasartzen zegin, no sabe euskaraz, kokoteko bat eta, cosas de la época. Detorzan militar bat eta jarri zen bere euren ondoan. Desantzon base, nungo azari zuek eta eurek euskaraz berbetan, bakizu ze jarrek euskeri baino ez bien jaki. Euskaraz berbetan da, de onde son ustedes, da erderaz ez da esantzon. Da, Gernikarrak gara, eta hien, danok bombardeo de Gernike ba berek abioiek esantzoien. Berbait emazue gehiago euskeraz, untxe herrizora botako zuet, bizori. Da, eskolara sartu norduko, alan imini eskue, eta kara sol kantetan. Da, kantzeu eskue eta alanik, imini, ezin bajatu eskue, bajatu bazuen, ez, agirik aitzuen da. Da, dana erderaz, euskeraz berba bat, dana erderaz. Ni bai zuzeak orten naz asko de eskolakoa, Rosita Montero, pidake guztete jako nahi txen, tene azkenengo lekuan egote zan eskolan. Atzien. Da, alako baten ez daize zantzon, andereño zantzon antza, Rosi, ¿qué estás haciendo ahí atrás? Da besti, gafa handi batzuk, lente barik, bakarri... ¿Qué dice? Oi, zurruine. Burle moduen, sartzen deu bestie. Arregla. Reglie, hartzen deu, botatzen nolanik, da justo, aparte zarako ez, ostantzien arpeitzen emot. Guardias y ladrones, jorrastuten. Erdizek, izitezien guardias da beste erdizien ladrones. Da, guardize tope birrixete ben, non dauzen eskuteta ladrones. Da, batzuk eskuteta egin garrixi, guardias y ladrones, da bestik erantzute ben. Eskopetas y cañones. Da, orduen aztezien, ja, guardizek, bestiek topetan, non dauzen. Da, topeu eskero, baina, gero eure pare bibe guardize. Da, topetan espresen duzen, atzera zeu. Eta baka izeten zen, zer esaten da, hartxoak. Hartxoan azurre, beleuneko edo ez da ninguazan,
Harik asurtxuek, garbi, saldu izan zituzan. Baina, asurra benetakoak, ez plastikozkoak, oin dauzen moduen daulan. Benetakoak. Darekin, kanikekin etxegen duzuen guk ere jolasteak neskakin. Da gero jokoak guztizi kalien. Dana egon zan libre, kotxik itxik egon ziren, da kanikek, da aroak, da horrek, hainbeste, trompak. Sokaka mutilek azbe bai, mutilek eta neska da altxorro morro piko taloke. Baina bitxu zema kotxe egoten ziren, errenterizietik kolegitxo oraino arandelakaz. Kale erditxetik. Pelota izan hon orduan, naguaz da. Trapu gene pelotik euketan, pelota orduan zer orzala betetzu, orduan pelotarik eta egoten. Elixako orman da, badik, paritzi ikusten pelota orman. Da pelotapik lan miagazen jeta. Papelagaz be, venga, zapatak apurtu arte. Zapata merkeo, antza. Astelenetan, platanok elkarte ben, da holako papel darde bat lodizeiz, ekutzen, da eri begire, pelotu gehiago. Gero, hori, como txirloa antzekoa, platanoan hartien dut horretan, aregaz bete, ba, venga, jo. Esan honez, pelotuarik ez ez, venga. Gaztetan egin duzuna, iguik duz, mazusturek atrapetan, horrek, sasi hartzen dutitan da bene, mazusturek, horrek eta, igual pini egurre, da bata egurrek sostenitan, punte batin da, besti talako baten igual, akorde humili, bai oso egin egin, saltoa emonan zerien, egurren punten, eta zumbu igual besti, mazusturek atrapetan da, bota. Lehen plazare osanan, Basilikoen, naranja eta fardotan etorzien, torzan, han kabelloekin, da fajoak, idi, da venga, naranja gertatzen. Traje baino eugitzean, 96 guzua, behatzi kobreta ben, eta parraua esaten zagun. Da, 95koa. Izen ziren baltzata zurien, da azuleta baltza. Da, raie dune. Preso moduko traje baino izate ziren. Da horrek eukitze ben piok eta hane, da denatan egote ziren, baina guk hori erosi ez dugu dutzen traje bainorik, denatan esketxe egote ziren, kanpoan. Da eskola joatak ginen, falta zan nien, tiretut de bolsillora. Ordu.